Niu gaitzagirre naiz, Usurbildarra, eta geuretik sortuak ekimenan gatik, egokitu zait Artziniega herrian nire egonaldi egitea, Araban. Espero dut improvisazio eriketa handi bat, ez dakitelako oso ondo ere. Ez nekin bat, etorri horretik zer topatuko nuen, eta gabiltza bila eta bila zer topatuko dugun. Gure lana borobiltzeko bide horretan. Artziniega Arabako ipar-mendebaldean dago, Burgos eta Bizkaiarekin muga egiten du, kultur zaletasun handia dago, 70. hamarkadan, ja gazteak, garai hartako gazteak, bildu ziren ikusten baserriak uzten ari zirela, piezak gorde eta Kristolako museo etnografikoa sortu zuten, eta gaur egun Euskal Herriko hoberenetarikoa da eta hemen daukagu jendeak sortuta. Erronka bat suposatzen du, herri batera joan, ezagutu bertako jendea, harremanetan jarri, tokiak ezagutu, blaitu azkenean herriko esentziaz, eta horren inguruan lan bat egitea. Beraz, improvisazioa ikusten diot eta ea zer topatuko dut. Oso interesgarria da beste herrien esentzia bildu duten beste proiektu batzuk hona ekartzea eta jendeari ezagutzera ematea. Orduan, bai sortu daitezkela lotura ezberdinak, harreman ezberdinak, dinamika ezberdinak herrien artean, sortzaileen artean, eta hori ez da zalantzik aberasgarria izango dela bai alde batentzat, bai bestentzat.